Hitzeman programa bake eta bizikidetza planaren barruan kokatuta dago, bere 8. ekimena da, eta bere gaia da presoen bergizarteratze prozesuak. Hitzeman programak Espainiako Konstituzioaren 25.2 artikuluan bildutako zigorrak dituzten personak gizarteratzeko printzipio du oinarri. Printzipio horrek are balio handiagoa du eta terrorismoak behin betiko utzi ondoren sortutako baldintza soziopolitikoak aproposak diren une honetan. Batez ere, berriro gertatzeko edo reintziditzeko arriskua ez dagoelako. Programa jende aurren aurkeztu ondoren, gaur aurkeztu eta gero, 5 hilabeteko epea irekitzen dugu programa hobetzeko, ekarpena jasotzeko eta sektore guztiekin ahalik eta adostasun handienera iristeko. Hitzeman programak 3 helburu ditu, biktimei dagokionez, biktimei erreparazio moraleko hitzak ez ezik, ekintzak ere eskaintzea, beti ere bere garaian eragin zitzaien bidegabekeria aitortzea. Iraganaren azterketa kritikoa egiteko eta giza eskubideen urraketen gaineko erantzunkizuna onartzeko prozesu soziopolitikoak bultzatzea. Gizarteari dagokionez helburuak hauek dira. Presoek ekarpenak egitea bakea eta bizikidetza sendotzen laguntzeko, espetxe politika, bizikidetza politikaren zati izaten laguntzea. Eta presoi dagokienez, gogoeta autokritikoko prozesu etikoak bultzatzea eta indartzea, baita erreparazio eta gizarteratze prozesuak ere. Baita ere, hainbat estaldura mota eskaintzea legezkoa, sozioasistenziala eta materiala.